Sindikatuak kalera atera dira maiatzaren lehenean langileen eskubideak aldarrikatzeko. Ego zein Ipar Euskal Herrian mobilizazioak izan dira maiatzaren lehenean, zaintza lanak enplegoa eta aberastasuna banatzeko aldarria izan da ardatz. Banaketa hirukoitza aldarrikatu zuen Labek enplegoa eta zaintza lanak banatzeko eta aberastasuna birbanatzeko, hain zuzen. Prekarietatea bizitzaren esparru guztietara zabaltzen ari dela salatu zuten, eta nabarmendu dutenez egoera ez du pandemiak sortu ez da Ukrainiako gerrak ere, kapitalismoa baizik. Ondasuna banatzeko eta fiskalitate egoki bat aplikatzea izan dira bertzea bertze aldarrikatutako neurriak.